2021ko ekainean aurkeztu zen LH Duala Euskaraz marka berria Gipuzkoako Foru Aldundian. Euskaraz balioa erantsi lanari lemapean, lanbide heziketan eta lanean euskarak duen balioaren kontzientzia aldarrikatzea da helburua. Baliabide ezberdina jarri ditugu ikasleen, ikastetxeen eta lantokien eskura. Besteak beste, lhdualaeuskaraz.eus webgunea, informazio liburuxkak edo autodiagnostikorako tresna. Lanbide heziketa duala euskaraz errealitate badaia da Gipuzkoan. Gaur egun, 2700 lantoki baino gehiagok egiten du bat. Langile kualifikatuak euskaraz eta eleaniztasunean prestatuz, lantokien ekoizpen sarearen premietara egokitzeko aukera gehiago zabaltzen dira. Lantoki, ikastetxe eta ikasle erreferenteak zarete. Eskerrik asko!